Ongi etorri Mondragon Unibertsitateko Arrasateko kampuseko garaiagunera. Urtzi Markiegi naiz, Ingeniaritza Informatika graduko koordinatzailea. Gure instalakuntzak ezagutu nahi dituzu, bertan ikasleek zer egiten duten jakineko zenuke, zatoz Ingeniaritza Informatika graduan erabiltzen ditugun instalazioak ezagutzera. Has gaitezen sareen laborategia ezagutzen, bertan zu formatzeaz gain industriako profesionalek euren ezagutzak eguneratzen dituzte. Bi zonatan banaturik dago. Batetik, autoikaskuntza eremua ordenagailuz ekipatua. Bertan lan egingo duzu komunikazio sare profesionalen artean puntakoa den marka baten online ikasketa plataformarekin. Bestetik, esperimentazio eremua dago. Ekipo profesionalez hornitua, router, switchak eta hauekin mundu errealeko komunikazio erronka ezberdinak ebatziko dituzu. Laborategia guztiz virtualizatuta dago eta ahalbidetzen du sarbidea bai autoikaskuntza plataformara, bai esperimentazio azpiegituren simulagailuetara ere. Dakarzun ordenagailuarekin beharrezko software profesionala eskainiko dizugu graduan egingo dituzun jardueretarako. Laborategi honetan mundu profesionalean murgiltzeko prestatuko zara, industrian baliatzen diren elementuekin ikasiz eta praktikatuz. Ikasgelatan taldeak txikiak dira, eta ingeniaritza eta informatikaren oinarrizko ezagutza arloen ikasketa teoriko-praktikoak garatuko dituzu. PBL-gela, Problem-Based Learning metodologia jarraituz proiektuak egiteko espazioa da. Diziplina anitzeko proiektu kolaboratibo bat egingo duzu seilekoan behin, eta proiektua egiten ari zarenean, klaseak etengo dira zure taldearekin burubelarri jar zaitezen proiektuaren garapenean. 4.0 industria laborategia ikasketa eta ikerketa espazio da. Informatikaren egungo eta etorkizuneko errealitatearen teknologiekin lan egiteko. Internet of Things, Cloud Computing, sistema ziberfisikoak eta robotika. Laborategi honetan, ikertzaileekin batera proiektuak garatuko dituzu lan ikaste partekatzean, Europar mailako ikerketa proiektuetan edota puntako enpresekin lankidetzan. Irakasle gela lan espazio irekia da. Ikasle eta irakasleen elkarlana ahalbidetzen duena. Sarbide errazeko espazioa da eta zure zalantzak modu eraginkorrean ebaztea ahalbidetuko dizu. Azken belaunaldiko instalazio hauei esker, Mondragon Unibertsitatean informatika ingeniariak prestatzen ditugu, gizartearen egungo eta etorkizuneko erronkak ebazteko.